Jonas Vingegaard going for glory, going for yellow. This is an absolute hammer blow. You win and you're like, okay, what now? Kaixo guztiok eta ongi etorri tropelaren 560. podcastera, aurtengo okerrezpena ez bigarna, hirugarna, nola ez, 2023ko Frantziako turaren inguruko podcasta. Eta podcast honetan, bilotik abiatzen den tur honen inguruan hitz egiteko aldatetik nirekin ditut Iban, kaixo Iban. Gabon, egoitz. Eta bestalde Lander, gabon Lander. Kaixo familia, zen moduz? Ni ondo. Zuek espero baietz. Bueno, urteko ekitaldi garrantzitsuena, gainera Bilbotik abiatuko da, zesan handia eman du, larun batean abiatuko da, igandean ere Donostian amaituko da etapa, eta ondoren Amorebietatik iparralderantz joango da tropela Euskal Herria utziz, astelenean bertan. Zer esan handia, nion bezala, zalantza asko gainera ez, murrizketen ingun eta bar, bueno, ogoratu hor dugula tropela faktorea Telegrameko taldea eta bar, ba, bueno, horre da solasean, eta jendea informazio eske eta informazio ematen, ez? Dagoeneko gila larun bat lagun dira bertan, beraz, bolako zalantza behituzu, animatza dituztegu Telegrameko talde hortan sartzea, eta seguru, ba, informazio on bat izango duzuela. Nioen bezala orokorrean, bikote, ba, ez dakit ez, Bilbotik abiatuko da, Pirineoak lehenago izango dira, ondoren Alpetako etapak, eta Rojopeko bakarrarekin, Iban, aurtengo Turo honek ze ibilidearen ikuspegitik nola ikusten duk? Bueno, ba, pixkat lehen off the record ez, kontatu eguna, bai ematen du sentsazioa, ba, bueno, ja lehen egunetik edo nahi dutela, ba, bueno, zeikapen nahuzen leia horretan ikuskizuna egotea, eta pixka bat, ba, tartekatzen dituzela, ez dela, orain dela urte batzuk bezala, ez, ba, agian lehenengo astean, ba, hori, hasieran erlojuz kontrako aitzin etapa labur bat izaten zen, eta gero lau bat egun edo pixka bat forma hartzen juteko, eta azkarren entzako aukerak izaten zituztela lehenengo aste horretan, eta hori ja, ez, ba, ja da urtengo edizioan ez dugu ezagutzen, da pixka bat, ba, bueno, tartekatzen dituzte trantsiziozko etapak, eta ba, igual, hiru etapatikean behin gehien ez jota, ba, berrio izan dezakegula, zelkapen nauzirako leia horretan, ba, zeresana egon daitezkeen etapak, ez? Eta, bueno, ba, logikari jarraituz, lehenengo Pirineoa, gero Alpea, baina, bueno, tartean, ba, ditugu baita ere, mendate mitikoak, ez? Puigdedon bezalakoak, orain dela urte pilatxo bat, ez? Bau, nik behintzat ez tetezagutu Puigdedon turra igotzen, edo, eta gero, baita ere beste behin ere, ba, bueno, erlojuz kontrako modalitateari egiten zaion, ba, ez dakit zelan deitu, baina etzaio, ba, bueno, begionez edo ikusten, ba, antolatzaien partedikan edo etapa bakarra jarriz, eta gainera, eta kilometro ez dira... Bai, hogeita kilometro, bigarren mailako mendate bat artean, ez? Ez dela erlojupeko puro-purua. Lander, okerrez baldin bana, lau bat etapa goian amaitzen direnak? Bai, ez dakit lau edo bost dian, bai. Bai, ni egia esan ibilbideak harritu nindun bere gogortasuna datik, ez azkeneko urte guzti hauetan beti bilirea, ez? Turra honentzako eta bestearentzako egiten zela, eta aber frantses batek irabazten duen, eta beti kalkulo hoiekin, eta, bueno, ba, turneko normalak esango nuke, eta alako batean, ba, iritsia tur bat oso gogorra, nik uste giroen gogorragoa dela, ibilbide aldetik, eta bueno, ba, ez da git, nik daka sensazia, gero erlojaren kontrako, handola, kronoigoera izango den, ba, daka sensazio izango da tur bat, ba, oso biren arteko kontua, ez? Oso Pogatxar eta Bingarren arteko kontua, kontutan hartuta oso gainetik daudela, eta gaina dauzka talde oso onak, ez? Eta, jo, ibilbidea ikusita, sensazioa ematen du, ba, oso desitxuratua gatuko gala, podiumaren hirugarrenaren aldeko zaborroka hori, ez? Izango gala, ba, nola ditere, beste turra edo, ez? Ikusiko dugun beste tur hori, bueno, ba, ia ez edeuki genuen, ez, ba,
ba zera ez, Jenen Tomasekin, eta bueno, ez dakit hori izango da, ez, azkenean turreko ba, jakin min morbo hori ez, ba, Vinegar Pogačarekin irabazi hori bat, alde batetik, eta gero, hirugarrenaren aldeko, zera ez, podiumaren hirugarrenaren aldeko borroka hori ez, agertzen gaientzen da hor, eta nik sensazioak hori, ba, izango gala, tur bat, ikaragarri gogorra, eta pf, ez da egitola txakara aldiak egon godean, eta sorpresa egitea, eta beste baino. Pasango nuke izan daiteke la tur bat, ez, alako, ba, kiko duen alako alternatiba bat, eta beste, eta ibili daiteke la maiota behar bada, baten da bestearen bizkarrean, ba, egunan arabera, ze bestela, ba, Pogačarren da bingarren arteko, zera lehianeko berdin dut ikusten da, ikusten dut, eta gero hori, gero, ba, ni jakin minakat ikusteko, ba, hori, ba, zein dian bez, adibidez zintzu dian poiumaren aldeko brokan sortzen dianak, eta gero, sensazio dakat, ja, tropelaren ikuspegitik izango gala lasterketa bat iesaldi askokoa, iesaldi asko egoko diala, iritsiko diala, eta bueno, ba, hor, karrera hasi baino lehen oso ondo pentsatu eta erabaki behar da, zeintzuk izango dian gure ustez eskapada horietako protagonistak, ez? Zein izango dan turreko gi, ez? Irraren, bueno, giroan eukidegune... Kanadiarra. Kanadiarra hori, ja. Niretzako hori da pixka bat ba, ondo erabaki behar danaz, bolako ibilbidego horrarekin nik aurre ikusten duan da izango la, ba, turba, ba. Egongo diala, ba, hogei, hogeita bost laguneko iesaldi pila bat, ze, klaro, ezin da, ez dago talderik olako ibilbideaz kontrolatzeko kapazia daukana, osea, kibeko zenuke talde bat, hogeita bost lagunekoa, ez? Osea, zortzi laguneko talde bat egin ikusten ezin dula olako lan bat bere bizkar gainean hartu, ez? Olako desnibela daukan tur bat delako duten hartuta. Mhm. Bueno, eta ibilbidearekin batera aipatu, ez? Puntu gainsariei begira, ba helmuga guztietan Rojaren kontrako saioan izan ezik 10 eta 4 segundo gaizei izango dela eta espin berezietan okerpen naiz 8, 5 eta 2 segundotako gainsariak, ez? Landarezio moduan ba segurazki bien arteko lehia izango da. Ez dakit gainsarie besteko zutasuna izango den, baina bueno, mintza jakin izazute ba horrela banatuko dira mendiko maiote daukionez horse category double dao kol dela lozek ba puntukin banatuko dira 40 puntu lena igarotzen beraz aipatzen Landerek aipatzeguan bai esaldi horrek bere pisu izango duela eta bueno horse category bestela 20 15 12 eta bar dira vale beraz bueno acaso begiratu beharko litzake ba mendiko maiotaren inguruan ba zein izan daitekeen ez leia hortan sar daitekeena orokorren ez dakiz zerrek gaituneko bazen dute ibilidaren inguruan, baina nik... Hombre, Euskal Herrian azten dela, ez? Abai, ez genigen. Bueno, a ver, ez dakiz komentea dukazuen, nik eukidet, nik bola pasaitut mota guztietakoak, euforia faseak, alako, jo, ikusiko ditugu hemen da jongo gara eta horrea, eta gero alako, ba, joi uneak ere, ze, ja, antzematen da, ibiliko da polizia toki guztiak izten, ibiliko da mundu guztiak karrera ikusi nahian, eta azkenean, eragozpenak bestek ez ditugula arkituko bidean, eragozpenak, malaretxeak, butxadurak, gelitu hemen, junoinez, junsalto, alako, nik momentu ontan dakat alako zea bat, sensazioa raro bat, baina, bueno, sikiera, ba ez da egitez, ba, joe, ba Bilboko etapan, ba, ez da egitez, ba, biberora, edo morgara, edo juteko aukera, hombre, igual, elmugara ez, edo pikeko mendatera ez, porque hori ja praktikamente elmugan dago, eta hori gongo da, kriston jendeza, eta mundu guztiak ikusneko du hor, baina, bueno, eta gero ba Donostiko etapa, ma jaizki belen adibidez, ez? Donostiko klasikoko ibilbidea da, eta Murgiko txontxorrean horre gongo da pike guztia, baina, bueno, bintza, ba, jaizki bela juteko kera aukagu, eta, bueno, han, nik usteet, aurre ikusten dela, pasako gara tropela handi bat, baina, bueno, bintza da junda, egon, eta git, polita da, ez? Gaina egoizuketan diek askotan ipatzen dugu, ez? Ba, turra dara, ez? Ba, munduko lasterketarik onena. Zizmoan, eta nire bintza eta lairu izan zait. Eta gaina iruditzen zaitela munduko karrerik onena, ba, beste kiroletan badago beti
zer da beto, munduko txapliketa futbolekoa edo Champions League eta ez dakizu osondo, eh? Ta txindola izan ne ustez munduko karrera honena dudari gabe, turra, jakin min, partaidetza, prestakuntza aldetik, eta bar, eta bar, eta bigarren karrera honena dago, eske, bigarren karrera honena zein den erabakitzeko ere, nik uste ez da genituzkela, ez? Zein da, Paris-Roubaix, Milan-San Remo, batzuk ez dago dute ez da de Bianke, ez dakit, Donostiko klasikoa ez dakit, ez? Ez dakit, bako izan. Ez dudia. Ez, ba, no, egin, pues izan, bako izan dukiko du bere kapritxoa, ba, Flandriako itzulia, ez dakit. Baina, bueno, ez da beda badagola, ez? Lehenengo karrera zein dan, ordea, ba, zein da ez da beda, tu. Lehenengo karrera turra dela, nengo zen mundu guztiak garri dako gula, zago eta giroa dela esaten duten batzuk. Horrein dikan baten ba, balin badago, balego, ez da egitela. Eta hori, eta ez zer gehiago, eta hori, ba, eta Euskal Herria daukenez, ba, uno, gero, ba, ikusi dugun politikeo guztia, eta guzti horrek ere bizkat, ba, gogaitu gaituela, eta bizkat espantatu gaituela ere, ez? Nik 82ko turra bizi izan nuen, Indurainek Donostian prologoa irabazi zueneko tur hori, eta nik ez da gaburua nolako mamoneo egon zenik, nik uste neko normala izan zela, asko zen naturalagoa, edo nik uste naturalagoa ginela, oro harrez. Jendarte bezala, niko loitzapen polita dakat, eta ez dakat sensazioala egon zenik olako pilaketa, olako Le Grande Par, eta ez dakit zer, eta nik uste hartu genula etapa, ingenun, nik uste gaina uste bizan zela, eta jazta, ez? Eta, bueno, horrein dagoen mamonea neko insoportala dala irutzen zait, eta uste tortan ados gaudela, baina, bueno, aprobetxatu dezagun, ez? Eta ber, ertzainek ez duten karrera zapuzten, porque hori, menatxu hori ere badago, ez? Eta baina gaina, dakaten psikopatia maila ez aututa, darba da ingo dute, osea, que, ez ez duzte, baina, bueno, getatu daiteke, euskalo. Nik uste dut pixkat Landerrek esan duenakin bat eginez ez pixkat badala txirrindularitza gustuko dugunontzat eta kirola ere orokorrean gustuko dugunontzat aukera oso polita horrelako proba bat, ez? Gure inguruan bizitzeko nahiko gertu. Baina hori, ez du la izan, ba bueno, ja aurten, ez? Aurtengo urtera zentratuz, 2023 zentratuz, ez du la izan ibilbide erraxa grande part honek, ez? Ez dugu astu behar, ba nola egon zen urte hasieran, ba protesta ezberdina ja ba oin, zera, ba adibidez txirrindularitza federazioak edo egon zienean arazoak, ba, nolabait lasterketa humilagoak, ez? Junior kategoriakoak, kaete kategoriako lasterketak, bertan berak gelditzen ari zian ian Gipuzkoan adibidez, ba, bueno, oso kontra esan handia, ez? Suertatzen ari zen, zanez, jo, eturre etorriko da, baina, ba, bueno, Amorebietako klasikoa baita desagertu zen bere garaian, itzulia dago, baina beste itzulia egiten zena baita ere desagertu zen, Urkiolako igoera, orduan bai da kontestu bat pixka bat arraro xamarra, ez? Jo, gara erakartzeko munduan eta kirol mailan baita dagoen ekitaldirik garrantzitsuenetako bat edo ikuskizun handienetako bat eta bueno, eta ez gara gai, ba hori, etxeko lasterketak, ez? Urtez urte joan diena hor, ba bueno, egiten, ba ez gara gai izan zaintzeko. Eta gero Landerrek aipatutakoekin ikustera, hurbiltzera joateko horrekin, ebait ere, pues, sentsazioakat, kasik konfinamendu garaira egin degula atzera, porque, vamos, murrizketak, dia, ba hoxe, kasi ezingo gela bai bilbidean zehar kokatu ematen du eta kriston tetris, osea, edo juten gea 7 ordu lehenago ibilbidera edo incluso toki batzuta ustet jaizkibel 30ean izten dutela errepidea eta orduan kasi da, izango dela abentura bat ikustea joatea aire librean egiten den kirol bat.
Osa, da oso, bueno, Bai, eta gero, situazio... Nik uste turra galdu dula ere, ba, gari batean zekan, ez eta zago freskotasuna, ez? Ez behar bada turra ez inoiz izan berezik ikarrera freskoa. Ez karrera freskoa gehongo zian, baina, esan nahet, zegoen naturaltasun txiki hori, ez? Ba, mendatea juna, biziletaz mendatea igo eta ikusi, eta azkeneko urteetan, ba, Pirineotara joaten den eta Alpetara joaten den jendak ondo dakien bezala asko zaildu da, eta gertatu dakizuke joatea turmaletea eta pa ikustea beti egin dezun bezala, ze nik 85etik egiten dutzen gauza da eta lako batean ba joder. Polizia garrulo bat topatzen duzu bidean erdia eta esaten dizu joko dezula oinez bizikleta eskuan daukazula eta ibiltzea ba bizikletatik jetxi, gero berriro bizikleta gainean jarri, motxilakin, gero berriro beste kontrol bat eta berriro oina lurrean jarri behar eta bilakatu da lako ba ez da egitez. Beti esan da, ziklismo ikusteko mugurik onena pantalla dela, alegia telebista dela, eta bueno, ikustet turra egiten ari dela alegin izugarria hori horrela benetan izan dadin, ez? Eta jendagatu egin bere etxean. Eta bueno, ba, pena da, baina, eta claro, gehitzen malin badiozu turraren exigentzia hoiei, ba, polizia ez lehizango jendarmeria, bezik eta ertzantza, ba, bueno, ba, nik beldur handia ditut, porque jendarmeriakoa balin badianeko orangutanak, ba, gure polizia zer esanik ez, ez? Eta gaina eukiko gute placer izugarria horretan, ez? Ez, emendikan ezin pasatu, eta que no, que te des la vuelta, eta, bueno, beraien manera biegin, ez? Nik horrekin daka pereza izugarria. Osa, ez ikusteko parez parelako horako borono bat, ba, bueno, baina, bueno, ba, betikoa, ba, joango gara, eta, a ber, eta gainaren guraso garenu ba berdin, ba gure seme alabekin da bere eztien zipristin zen olako mugida batek. Ba, joan gaitezken jaizki bela, bizita zigo pake xamarrean, eixiri bokailua jatea pake xamarrean, da karra ikusi pake xamarrean. Ba, nik uste horrekin konformatzen gela, ja. A ber, a ber, hola izaten den. Bueno, esan dagoa, harira, ez da? Nik uste jendea zai izango dela eta urtengo kimerari begira eman beharrean garela. Hoi bezala. Eta jo, pentsatzen, abe zendan aurtengo harri filosofala ber ematen diguten argia. Bueno, hori Landerre galdetu, ze Landerrek dauka kristalezko bola maravillosa. En, gogora, tu, esan beharrik ez badago ere, aurtengo nela balkutxaren bauztako esalkapena dugula, beraz, akinera giterakoan hor klik egin eta parte hartu, sari laurkotxak dituen sarien lian izateko, esan behar ere, kinilari begira, ba urtengoan, bueno, aurre zerrenda dugun ez ez, bintzat talde gaur astarteaz ari gara aukera batzen, aurre zen da guztin arabera, zazpi euskal txirrindulari, aldaketare bat izan eteke, ostegun ostiola bitartean, zerrenda ofizialak izan bitartean dakizuen moduan, baina, bueno, zazpi euskal txirrindulari izango direla dirudi, leian, lau talde ezberdinetan banatuta, eta Lander, kirinari begira, aukera dago Euskal Txirrindulari guztia aukeratzeko. Bai. Bai, baina mo, takite. Baude, bi behintzat oso talde honetan daudenak, eta, bueno, gero, besteak dihoaz, ez dakik oso ondo zeta dihoazen. Bueno, bani bauzka batzuk aukeratuak, prinsipioz, eh? A ber, ez dakit. Bueno, beratzi multzo desberdinetan antolatu ditugu, eta esan ebene pulez doala. Gaur ikuskusten duten, okerazponez, da Twitterero kontua, Soudal quick step beharrean da, Soudai, alegia, kontua sortu denak, L-a jarri beharrean, I maiuskulaz, eta badirudi, kasi gauza bera dela, baina ez da, eta zabaltzen zuen nola ebene pul izango den, eta zenbaitek, amua, irentzi dute, lasai, ez da horrelako izango. Beraz, kasu egin tropela grises jarrita daude txirrindulariek, esan bezala zai izango gara, ea dorsalen zerrenda ofiziala izan bezain laster berdez jartze guztiek, baina benetan, kasu egin tropelari, nahiko fin ibiltzen baik gara txirrindulariak grises edo gorriz jartzeko orduan. Eta gainera ez ahaztu, ez egin kasutan ere, gorriz daudenak ere aukera daitezkela. Esan dakoa, beratzen multzo okeraz paldi banaiz, autagai nagusiak lehen multzo marabilos hori iban, aipatzen genuen, Pogatxar, Bingar, eta Hindley sartu izan dugu,
Bueno, ba, batez ere ez, gerta ez zitekelako, ba, bietakoren batek utxegin, eta azkenean, ba, bueno, behin edo behin gertatu zaigulako, ba, txilori bakarra geratu izan tea multzuan, eta, bueno, basar magaltzea, ez da. Zoritxarrez jendintzako deizi negargarri batez aurkitzen da, baina, bueno, nik uste ondo zegoela multz horretan, ba, ez da ditekeen igu gaiu txilindularia, ez aurrengo multza eta multzonen artean, baina, bueno, sandakoa, Pogatxar, Bingegar eta Hindley, eta badirudi, Iban, Pogatxarren alde, zalantzari gabe jendea, ba, bueno, ez dakit, akaso Eslovenian eman duen lagustu aldiagatik, ez dakit esan gura txoa denala ez, baina horrek bultzatuko zuen, nola? Bai, gila da Pogatxarrik bere eten bat izan zula denboraldian zehar, oza, denboraldi bikain bat aizala izaten, Bingegarrei berari ebaita Paris-Nizan nagusitasunez irabaziz, baina, bueno, ia zebaita turra irabazi ezarren tropelako ginelan puntu gehien eman zitun txerrindularia izan zen, eta, bueno, nire ustez tropelako foroak kasu honetan, ba, bueno, logika baten barruan, ez? Esarri du aizki batekin, eta, bueno, pixka bat Landerrek lehen komentatu duen bezala ez, gainetik gain, ba, gauzak ondo bidean Pogatxar eta Bingegarren arteko leia bat izango da turreko hori, lehenengo postu eta bueno, aipatu esuna, hirugarren bat jarri behar zen multzo honetan bada espada, baina de izki bat ez dakit den uneko bateko baino gutxego kartu duela bai, edo bien, bat edo bi. Orduan ikusten da, Arrisku handi xamarra Hindley hartzen, hori esan beharrik ez dago ez. Urtekoa galduta dugun ontzat, badgian momentua Hindley hartzeko, baina, bueno, nik adibidez, ba hori, Pogatxar hartuko dut, ez bairi gabe. Hor gainera, Lander, ez, gazterik onena izateko gai da, eta horre pasatzen, Ibanek, ez, iaz, nahiz eta ez zitagazi, ba, puntu gehi eman zituen. Eta jaso izan du. Iru eta baina zizitun. Ez ki hori da, jaso du mezuren bat ez zela justu izan ez irabazi eta puntu gehi biltzea. Baina, karo, aipatzen ez da, iru lau etapa irabazi ez da izan bat bigarren. Gainera, ez, gazterik onenaren saria eta, bueno, ba, esan zela kasi azken egunen arte horrentzela, ba, bueno, nik uste justifikatuta dagoela, ez da, puntu gehiena biltzea, ez. Gero, netzako dago fenomeno bitxia, eta da, nolabait ere iazko turrean gailendu zen errelatoan nolabait izan zala, ba Pogatxarrek galdu zuela turra, Bingegardek irabazi baino gehiago, ez? Eta, bueno, ba, nik ulertzen dut, ze azken batean Pogatxar zirista hobea da oroar, ez? Karrera askoz gehiago erazten ditu, orain arte bintzat, ze aurtengo denboraldia Bingegarda ikusi behar da, ze denboraldia izaten ari da. Egia da Bingegardeke pixka bat badirudi iazko errelatoaren erreakzio gisa edo esan duela, bueno, demostratu behar balin bada nire ban izela kapaza urte guzian zeharkarrak erazteko, ba, demostratuko da, eh? Badago alako dialektika bat bien artekoa, ez? Eh? Badako, orain arte Bingegardek, bueno, aparte, Roglicekin konpartitzen zuela lidergoa, ez? Nik uste dut, ba, bueno, ba, zikista diskretoa bazen, eta behar bada ez zekala, ez zaukana hainbeste konfiantza beregan, eta baina, bueno, nik uste dut karrera hasi baino lehen ez dagoela erabakita, eta gainera, iaz Bingegarrek irabazi zuela turra irabazintzulako, zen adet. Ez zer arraro gertatu, Pogatxar ikaragarri on baten aurkaleiatu zen, eta irabazintzion. Baina egia Pogatxarrek egizula txakalaldi bat, ez, hor bueno, azken zaurtan. Bueno, txakalaldi. Minutu eta piko galduzuela eta. Atzian utzi zuen. Osa, bueno. Atzian utzi zuen Bingegarrek, orduan, bueno, ba, irabazin zion. Eta gero, ikusten kontutan hartu behar dela, ba, Pogatxarek irabazitako etapa guztietan Bingegar bigarren izan zala, hor zegoela, Pogatxarek ez du inolako momentutan Bingegar askatu, Bingegarrek turra irabazin zuen, horren errelatoak errelato, bueno, nik ulertzen dut, jendeak Pogatxar hartzea, baina
baino Orduan bien hartu lasateak ez da Lander y bien hartu. Bueno, mira, ni nahiago de Pogacar, ni le gusten ze Pogacar, baino egia sa, egia da ikusita B bat daukala, claro, nezago tentazio handie, ni oso oso zalea naiz, oso B daukaten zigistak hartu zalea naiz eta bueno, gero holako hostia hartzen ditu baita ere, ez? Baino egia san, ba eta ora aipatzen bakatu da Lander eta aipatzen baita, ez? Jakintzanean ze talde zeraman bigarrek nahiko talde flojoa zela, ez? Bueno, ez dakit, floja. Ni guztete uaren taldea hobia bala, ez dakit. Ez gero, zaila esaten, ez? Gero, ba, bana, ni guztet bana erdera ikusi egula flojoxeago aurten, eta ni guztet ez dagoela konfiantza handiri mendian zingo duen, ba, bana erdek. Gero, igual, kristontu graiten du, eta mendian ere, iaz bezala oso ondo biltzen da. Nik ez zet ikusten hori, baina, bueno, gero, gero egia esan, karrera zi orduko, ja, gure usteak, zi ustela bilakatzen dian, sanet, horren ditugun kabala guztia gero ez dute zertarako balio, ez? Baina, bueno, ba, nik uste badagoela sentimendu hori, uaek talde, ez da, gobexiago, mendirak, mendian bintzat kompleto xago, ez? Daukala taldea, ez? Baina, bine ez dago horrekin, ez? Nik uste, ez? Bai, bai, ez? Laguntzen dira, eh? Ez dute bine eraman, ez dute magnulti eraman, ez dakit, bueno, hori, ba, eguesgazik horren entrenatzea lanak egiten, ez behar jakin gogu, baina, nik uste te Adam Yates bat, klar, gero, ere, horre esan behar da, nik Adam Yates iaz juntzan, ba, teorian behintzat momentu batean, egin behar zuen lana Jeren Tomasen alde, porque juntzian biako la lider gisa, baina, bueno, segituan ikusitzen Adam Yates etzegoela. Eta goatzen mani behar zute, Adam Yates egezuen ez da metro bat egin Jeren Tomas laguntzeko. Nik Adam Yates lanean, oen dik ez ikusi inoiz, eta bueno, ikusi nahi dut sinetxe baino lehen lan egingo dula, ez? Orduan, bueno, talde asko zero beha dara ma, jendea pentsatzen du Adam Yates ibiliko dela, Sepp Kuss bezala, bere bizitzan terregatzen liderari, eta Adam Yates ja txapeldun bada, irabazlea da. Orduan, nik Adam Yates oso ondo ezagutzen duen tipu bat entzun diot esaten, Adam Yates asmoa dela, donostiko eta panlier jartzea, osake. Eta akaso Adam Yatesek berak esan diolako esan zian, eh? Zanet oso oso ondo ezagutzen duen tipo bada. Eta... Ba, ez eta garritzeko esango, ez bi liderrekin joatea, ez da esango batxarrean mailakoa del nikan Yates, baina, bueno, zerratik ez, ba, birekin ez, iaz, Roglic bigarrekin joan zen bezala, ba, urtean ez, matxinen taldea, ba, kaso, nahi du, ba, bigarren aukera hori izatea, ez da. Neiteke bueno, ba, bigarren multzua salto egingo du. Landismoaren multzura, ez da gauta gara nagusia bi jarri du, baina landismoa jarri genezaken, multzuretan Carapaz, Txikone, Godi, Mikel Landa nola ez, Dani Felipe Martinez, Rin Mas, Ben O'Connor, Yates, aipatu dugun Adam Yates, eta bere anaia bikia Simon Yates ditugu. Hiru aukeratu behar dira, aizkiekin bost, eta ez da egiten. Esta aukera eta arraxa ne ustez, eh? Pues hemen teorian sartzen delako podiumaren hirugarren maila hori lehiatuko duen txirrindulariaren izena, baina ez que... Bigarren sartu daiteke matematez, hemen dago, akaso irabazlea asko izango da, baina badago nik uste dut bi sei tarte hortan sartu daitezkeen txirrindulariak hemen, honetan. Eta etaparen, etapa, bueno, saikapen nagusia lehiatzen ari dienean etaparen lehian egon daitezkenak baita ere, edo, ez dakit, baina, edo baita ere gertatu daiteke, ba, igual, agian denbora asko galtzea saikapen nagusian, eta, bueno, ba, mendiko etapen lehian, mendiko maiotaren lehian, ibili daitezken, txirrindulariak. Zer da bai, hemen. Simon Yates izan daiteke horietako bat, baina batzen maien mazute, Simon Yatesek urte bat ere bi edo hiru etapa irabazi zituen. Eta hola izan zen, galduzun sailkapen nagusirako aukera, eta jarri zen horretara, eta ba, bota jarri zituen. Egia da, hau dala talde bat, ba, oso talde komplikatu horregatik, ez? Ikusten darako, somatzen darako dena jungo dira sailkapen orokorra lehiatzea, ez? Eta, claro, gertatzen dena olako kasuetan izaten da, ba,
ba hor ibiltzen diala oso onak diren horien atzetik eta azkenerako bezakizu zeinek ingo dituen puntuak eta zeinek ez. Egia da, ba Enric Masek iazko turran ez egon zentzabatu puntu intzitun, baina beti daukate arazo txori, ez berrunda piko puntu intzitun edo. Ba hori, ba, eskapada jagatzen da, gero jagatzen dira bi hauek, gero jagatzen dira beste guzti hauek, eta azken amaite dute, ite dute, amabi garren, amairu garren, eta pa horietan, orduan. Eta gero nik esango nuke, oso oso komplikatu dela, ze oso talde ona da, oso oso jende ona dago, eta era berean, ba, bueno, ba, dofinen eta ikusi genuen agati, ba, nik inseguridade handia, esango nuke daukala jendeak. Bueno, bintzat nik entzun duan agati, nire inguruan, ez? Ba, Richard Carapaz Education Festen ez da ez zerribili, baina Richard Carapaz da, giro bat irabazitako tipoa da. Eta beste giro batean bigarren egin dagoa. Gero txikone, txikonek ez du nioz ez zerrera gutxi, baina jo, edo finen irazizun eta bat ala filipatzean utzita. Godiuk iaz podio maintzun, baina dofine oso ustela egin du. Mikel egin du. Eta, bai. Eta Frantziako txapelketa ere aurko igandean, ez dakit, oitxura nahita egin zuen, edo ez dakit. Pero Mikel Landa, bueno, ez esango Mikel Landari buruz, auskalo. Eta Felipe Martínez Berdin, ez du inoiz ibasteko lasteketa lehiatu modu duin batean, baina, bueno, deno da, akigu osona izan daitekela, eta dala hor, ba, behar bada, noiz bait pausua eman berko duen tipo bat. Pero Enric Mas, bueno, Enric Mas aparte, Ben Ocon horrek, iaz, laugarren nintzun, nik uste oso nibile daitekela, baina, orain arte ginen honen laugarren izan da, eta gero, puto Yates Adam, eta puto Yates Simon, orduan, oso oso dale zaila da, eta ibile gaitezke, turra hasi, baina orduri balenago arte, taka-taka-taka aldatzen, ibiliko gala danok. Ba, gaudu hartuko dut. Bai, godu fijo, eta horren gugun nabez, godu ez, Holanda beto. Bai, ibiliko gara, ez. Ni zerbait esate aldera, ez, porque badiru dit, ez, kasa egiten dut jugun bakoitzean, o itzitera jartzen bai bakoitzean, ez dugula ezer garrik esaten, eta kesu hori entzut ditugu. Ni alde batetik, txikonen kontra esango nuke, txikonen kontra, akaso behar da mendiko etapa, eta lau etapa, oza, mendiko zarkapena barkatu, eta lau etapa, akaso. Esango nuke, Eskel Moss duela taldean. Bale, esango nuke, nire ustez bintzat, konfientzak egiago bat egiten txindularia, ez da egin turrean zer egingo den, baina erakutsi du Suitzan ere, tope dagoela mutila. Godik, esan dudana, eske, akaso podima egingo du berri ere, baina eske ezin da sin ikusita azkenengo lasteta nola ibili den, desagertuta guztiz. Ba, denbora dio osoa. Bez, bueno, hor sentzat do fine, enuntzan. Paris Nizan. Paris Nizan zela Pogacharren mailan kasi. Bigarra horretik gatu zan. Pogacharren mailan esango nuke, ez. Paris Nizan ya da prehistoria. Bueno, baina ez da beste referentzia hori abitaten, ba ez da ez, hori nigo dit, ez dit ingo la konfientzari ematen. O'Connor batek, adiz bai, ikusten diotela nola baiteko progresio zentzudun bat ematen ari dela, Lander ire zeologia jarraitu ez, Ajebier badabil, izango nuke, eta bestalde, bueno, nik uste, Landa, aurten bai alabai hartu, berdela, ez duela ezer egingo, ez du ezer egingo. Baina, bueno, ba Mader gogoan, eta Bilbotik abiatzen gara, eta, bueno, ba, eta erlojupeko, neraldeko erlojupeko, ba, nik izango nuke Landa egin daiteke. Eta Landa, ba, bueno, ba, hartu beharko dugula, ba, beste izbada bihotzarekin, ez? Ze puntu edo kionez, esan duguna, ez? Kasik dado batera eta bota eta aukera genitzak. Era horretako puntua dugunean, bani Landa justu eta hartu egin beharko litzatekela. Eta Yates, Adam, izango, bueno, bari esan duguna, Simon Yates, auskalo, izan daiteke puntu eta ziur bat, eta Adam Yates gustatzen zait, irutzen zait alako, Ineosen estrategiarekin ibiliko dela UAE, alegia, ondo bidean, eskumuturak espedio bintzat eragozpenik sortzen, ez dut gara uste. Pogatxarek iraz iberko luke turan, nire ustez, irazko du, ez dakik guztu pasako den, baina eta horri biliko da Yates top bostean sartuz. Ja, hori da nire, harriko zuena beraz, bueno, nik esango nuke, azera izate aldera, eta jendeak esatu ez da din, Landa O'Connor Adam Yates. Bueno, esango izuet, iaz David Godiu gintzitula bostu da, eta malau puntu, ez dagoela gaizki. Adam Yatesek lidergoa konpartituta Geraint Thomasekin gintzitula 300 puntu. Eta hortik gana aurrera ja
Bueno, baina Quintanak irun dara horita mazazpi. Zena, bueno, Pilotekin, bai, pilotekin onda la horita iru. Zena, dena, Lander, oza, ondo da goela bitzea iazko puntuak nola banatu ziren, baina kontu zoita, ez? Nik uste, kriterio puntu batekin, ez? Ba, ba, bueno, pero, bebilia desberdina da, jende desberdina. Pero kuriosi da egisa, esan hori zuet, iaz, Dani Felipe Martínez egin zitula, 126 puntu, eta eguneko 71ak hartu genuela. Genuela. Eta, bada, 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 bueno. Bada, esaten ari zaigu, kaixo, badakit gizakia dela, harri berean, bitan estropo zuiten duena, baina ez zazu egin. Bale, hemen dago, etropelako edagate, pasaren urteetako zeak, elasteketa dauzkate, berat begiratu, eta mesedez ez hartu niri gehiago. Eh? Orban, besteak multzora, ez? Ez, hor dago, eta, bueno, bentsat be batekin dago, ez, tropelako jendea ni beti esaten, tropelako jendea ez da tontoa, orduan, normala da, nire ez eta hartuko. Nik uste, egoitz egin duen selekzioa hona da, netzako gure Karapaz landa okon hor, hona da. Osa, Baina, Karapaz egin uste, ez dela, kamutxi biliko, ez da kamutxi biliko. Eta gainetan, lehenko etapak bere, beretzako gokia dira, eh? Hori nik uste, garbi daula, ez? Karapaz ez hartzea da, netzako da, oza, ez zankaiz bururik ez dagoen gauza bat. Oza, tiporre dakan klasearekin. Ez da labili dauzinen? Ez da labili dauzinen, bueno. Ba, hor, ba, bueno, arriskatu beharra dago. Y Carapaz maniere con horrere, bai, nahiago, adainiza semoniz baina nahiago eta con hor. Seguru xago. Ni gustu ko seguro, ni gustu ez da. Fantasa onda bil. Ja, jarrai ez hau bestela bihar arte egongo da hemen gauza vuelta ematen autagai multzan eta bueno, hori ni gustu multo interesante beste euskaldun bat hemen Pello Bilbao, nola ez? A bat ez, Alaphilippe dugu, gaur jakinaren dugu Sudalex talde izango zuen, Bardet, talde buru moduan, Egan Bernal, zantza bat ziren turrean ikusiko dugu, uste ez bintzat Daniel Felipe Martínez egin lider gori elkarronatuz, ez da itorle izango denala ez, bueno, intentzio horrekin, Felix Gaul, O'Connorren taldekidea, aurtengo beste errebelazio horietako bat esan genezake, Jack Haik, ba, Pello Bilbao eta Landari laguntzera teorian, bare ingo txerundaria, Jerome Martin, Cofidiseko, ba, bueno, filosofoa ez, hor biltzen dela askotan aurrean, Paules, beste, bueno, Karapazen taldekidea eta Tauskalo, nik uste Landarren kutxuna dela, baina ez dakit. Eta, bueno, Carlos Rodriguez, Inoseko, ba, beste talde buru izan daitekeena, gaztea, baina turrean okerazpena ez lehen aldiz izango da, edo bigarrena, ez da zigur. Eta, pff, ba, beste multzo bat ez, hiru aukeratu behar dela, lau bost abarkatu. Ez da erraxa, ez da ere. O sea, hau pixka... Dado berdin erail daiteke, multzonetan ere, dutzen zait. Ba, kasi gertatzen da aurreko blokean oso kasuistika antzekoa ez, izan daitekela jendea, ba, bueno, top amar horrengatikan egon daitekena leian, agian, baina, bueno, baina dies eske Alaphilippe badakagu, ba, oize, lehenengo etapan jarri alzaizula horiz, eta iraun, ba, ia pirina. Bueno, hain beste ez dakit, baina ni Alaphilippe ematen bildura da, Balberde bat izatea, ez, alegia, etapa bat bai, eta horrengoan ere, poltsikoratzen joatea, ez, eta baina ikusi genuen nola konfiantza bere eskuatu duen, eta pagare pena hartuta, horrein gutxi. Nik ez dut ikusten Alaphilippe pikeko maldan bingegarep eta pogatxa segitzen. Ez dut ikusten. Bueno, segun ze jarra hartza duten, ez? Azkenean estrategia da estrategia. Ez dut, nire bat duten. Lehenengo egunetikan, hori haren mila. Hori makilka hori, baina bai ala bai. Osea, ez da pakirik, ongo. Ez dira galituko pogaixan ez dagatuko begira. Baina, gero hogei etapa gelditzen dira, eh? Zer. Bultatuz multzora zuen berez zuen kontutara zoazelako, esan, o ni ustez, Carlos Rodriguez ez hartzearen alde, esango nuke, ba, ez, zuriaren lehian pogaixan esango denez, ba, ez ezagun gazteonenaren, ba, puntue begira, norbait hartu, ez dakit, Carlos Rodriguez ez egingo duen, ez dakit, Bernal baino, edo Daniel Felipe Martínez baino beto hiliko den, zalantza asko ditut.
Barde seguru xamara egiten zait, izan daitekela, baina bere adinaren aurra da. Feliz gol, ez? Errebelazio esaten nuen moduan. Bueno, eta Pello Bilbao, joe, Pello Bilbao, ez da. Lanera doa da, baina Pello Bilbao, ez da kipa. Nik Carlos Rodríguezen alde, oza, alde, inguruan esango nuke, Ineosen kontra esateko adukadana, ez? Eta da, nik uste Ineosen arazoa izango dela, ez dutela okiko lider. Garbirik. Ez garbita esendo, bilak. Ez dute okiko referentziari zen nik uste ez dagoela inor taldean. Eta izatekotan, eski izatekotan lider sendoan izango da Carlos Rodríguez. Carlos Rodríguez egitzen kategoria hauekin ibiltzeko, oza, igual topa amar bat, edo, ba, nik uste topa amar egin dezakela. Baina, klar, nire duda da, hauek zingo duten geroago, ez? Ba, ibiliko ote dian, ba, pixka libre eta peleian eta izer, ez? Nik Carlos Rodríguez egitzen bat irabaztea, eskilitza da egarrituko, edo Dani Felipe Martínez egitzen bat irabaztea. Baina, klaro, eta bat irabaztea, zekepen horoko horrean, hogeita amargarren egin da. Gortzia zuen, ze claro, animazaz, zora zaitkapena namargarren etzajungo daletik. Horban, ez dakit, nik Ineos ez dut bat ere garbi ikusten. Eta gero, Alaphilipp ere ez horregatik. Alaphilipp, bueno, Alaphilipp egia irazidu karreraren bat, eta Alaphilipp itzuli da hori, ez dakit itzuli dan, eske ez dakit Alaphilipp itzuliko dan. Osa, ezagutu dugun Alaphilipp, ez? Ezagutu dugun Alaphilipp beste testimuru batean zegoen, beste jende bat zegoen berekin leian, ez dakit, nik ez dut ikusten Alaphilippe hauek segitzen, orban ez dakit, okikutu bere aukerak, eh? Baina ez dut ibiltzen iratzikoturik bideru etapa. Osa. Eta gero, ba, hori esan da, nik nahi, benetan ibiltzen dut Felix Gall, Suizan ikusi genuen Felix Gall, dala beldurgarria, osa, oso ondo ibiltzen dala, bainon, Suizako itzulia zala. Eta gero, ba, Guillaume Martin eta Paulus eta hauek, ba, interesgarrik izan daitezke, ez bat eta ez beste ez ditu alako ikusten izakia penuroko ala lehiatzen orduan. Ba, lehen aipatu dugun, hogei laguneko etengabeko eskapada horretan ikusten dut, bo, de hecho, iazko turrean, Nelson Paulus hil izan eskapatua bosto zei eta patan. Bai. Batzen da, behar bada ez dela inbeste ibiltzen, aurten bezala, ez? Aurten bezala inbeste ibiltzen. Baina, bueno, puntu batzu gintzitun, eta horri bil izan, a ber, ez dakit. Eta Pello Bilbao, ez dakit Pello Bilbao laneari joan, edo laneari joan, Mikelen alde lane... Biak, nik uste biak, ez, nik uste lidergoa elkarbatu esango nuke, ez, berez, ba, aukerak izango ditula. Eta ikusi dugu, ez, hori txarrez, Suitzako itzuliala berre izan dela Maderren eriotza tarteko, ez da, eta ikuste genuen oso ondo zegoela. Bueno, ba, ez dakit, nik uste nahiko dutela, ez, ez dakit psikologiko nola dango diren, batez ere, ba, Suitzan bertan izan ziren txendoriak, ez, taldekoa diot, Maderren taldekideak, Pello Bilbao bertan zelako. Baina bai izan zait nahiko dutela nola baita ere, ba, ez, amorro hori atera, eta nik uste gaitasuna baitu ustela, beraz, Pello Bilbao lanera zertara doan, ba, nik uste bi gauza egitera nik hortan bai duela gaitasuna, ez, Pello Bilbao, ez, gai da ardura hartzeko, eta gai da lantaldea aritzeko, ez dakit, orduan, nik uste zait, eta nioen hasiera, ez, aukera dago aurtengo kinila honetan euskal txildurik guztiak hartzeko, eta kaso nik uste multzuetan hartu erko ditzatekela. Eutzi da beste kontutxo bat aipatzen, eta luzatzen ari gara asko, kaso multzu, baina beste ikuspegin dira bat ez, eta berri hori Carlos Rodríguez botatzen naiz, eta bueno, Carlos Rodríguez, Bernal, Dani Felipe Martínez, eta Ineos, ez da datu hau buruan duzuen, baina Ineosek azkenengo esango nuke akaso 10 urteetan, alegia Frumen garaitik urte batez soilik izan du o ez du lortu podiuma. Eta izan zen 2020an. Bai. Pandemia, eta ez da, bakizar, ez da. Beste urte guztietan, bai. Norbait izan du podiumean. Bai, egia da hori eta harritzen naulander. Bai, eske ez dago Jeren Tomas aurten, eske ez dago Jeren Tomas bezala. Ba, kaso Dani Felipe Martínez ditu datu horiek edo Bernal ditu datu horiek edo Carlos Rodríguez ditu datu horiek. Zene, datu potentzia horiek, lortzeko. Osea, harritzen nauena harritzen nauena da Ineos batek eta hasien esan duan gatikan, ez? Dala dudarik gabe
demuraldiko lasterketa garrantzitsuena, eta Ineos Granadiesa ari gaitzeiten, Ineos Granadiesa ari gaitzeiten, ondo esan da, aretzen nagoena da, ez edo amatea, txindulari bat gai izan daitekeena podiuman sartzeko. Mm. Ez da egibuna zein den. Mm. Baina, nik zure teoria errespetatzen eta ondo egiten zen, eta pentsatu etori baino. Ez que ez da goñor jaren tomar bezalakoa, momentu honetan. Ez da goñor. Ez que ez da goñor. Iruazteko lasterketa batean garantia ematen dizuna. Eta nik ustez, Ineos irretatu zaiona izan dela, pentsatzen zutela Bernal egon gozala obetu aurten. Eta ez dago hain gaizki, eh? Ez dago hain gaizki, eh? Ez dago hain gaizki, baina nik ustez ez dago la podio mate egiteko. Osa ez dago, ba, Txikone, Seguro. Mar, Landa, Carapaz, hoy baina lasterketa egiteko. Seguro, ez nik dago, seguro. No, sobra, bueno, iten duan hipotesia da, ez baina. Ez zait iruditzen, ez zait iruditzen. Dofina mai garren. Eh? Bai. Dofina mai garren. Ez ondo, eta bueno, gero ikusi behar da, ba, nik uste behar nahi juntzala Dofinen. Ba, Txikoneren maian, kasi, esan guen nuke. Ba, bain beti ipatzen dugun, ba, gorri. Errimaz baino beto. Ez, ez, ez. Eh? Landa baino asko zo beto. Bai, bai, bai. Ez dakit, diot, Ineosek seguru ditura daturen batzuk, ez da, berriz diote, eta akaso ez da Bernal, akaso ez da Daniel Felipe Barti, eta akaso Carlos Horri ez da, ez dakit, eh? Baino, ez que harritzen dagoena da, Ineosek, geho ez dute lortuko, eta akaso 2008ko fieskoa izan dute, bukera espaldi maiz amadi garren, izan zela Carapaz, Ineos gore lehenengo, bale? Baina, ez ez buruan sartzen Ineos bezalako talde bat, eh? Bint kutsinez zenbakitan, edo ez, nun baiten eukitzea, Xabierrek eta jende honek, ez eukitzea, ostra, hau eman behar dut turrea. Osa, harritzen nau, ez guaz turrea, porque sobrakin. Gauza da numerak eta este gauza da irazteko lasterketa. Ja, baina, bueno, eske, bueno, numeroak eta orokor, a ver, joder, ez dakit, Ineos ez dela oaina esitako talde bat, ja, bintutzen bat demora bakin, eh? Mundu honetan, harritzen nau, bueno, guzko dugu, baina nik badazpa ere ez dakit, esan dugu lehen Euskal Zetxilundu ez dakit, akaso hartu ditugu niru multza hauetan Ineoseko txilundu guztiak, eh? Badazpa, ustezko lider guztiak baita. Oso gendu nada, mate, eta edo zin da hartzekoa, baina bono, ba, azteketa egiterako orduan, ba, ba, bueno, epatu behar da, ez dagoena, ez dakit. Habe, bueno, jarra ezago, Lander, ez dela... Igotzaile multzoa, azkar, Buchmann, Guerreiro, Joni Zegerre, beste eskaldunan, noski. Wilco Kelderman, ustez bingar laguntzera joango den erberatara, Lutsenko, Astanako liderra, Menges, Aurelien Parepentre, aurrein dela gutxi baizatu dutena, nik uste horreti daula zeizkiz, Tibo Pino, ez da demoraldiko sensazioa, Marc Soler, aurre boatxar laguntzera, ustez, Teuns izan daiteke Israelko talde burua. Roberto Uran, Carapazekin batera, ez? Bi Ego Amerikarrak izango direla irutzen zait, bakusuta ez, Suitzan, okaz palimena ez bahorri bile delako Uran. Eta Uz, Israelko beste txilinduaria. Ba, diru di hemen behin jez, Pinota, Teuns, direla aizkiekin jendea garbi duena, baina nikizte, ba, olako garbi, puntu gutxi da, puntu honetan, ez dakit. Nik main jesen adibes ez dut ondo ulertzen, ez? Dara manden boraldean gatikan, eta baina, bueno, pareit bentre behizte dat aipatu ezutena, ez dakit giroko podcasten aipatu zen dute, baina, bueno, giroan okerrez banao, puntu de xente eman zituen txerrindulari horietako bat izan zen, Pinote baita ze giro egin zun, bere azkerengo turra da, baina kao, gaur egun giro turra ondo eitia ez da oso gutxik lortu dute. Azkena uste ondoen lotu zituna bilasterketa horiek prom izan zala, eta batean etzun lortu zelkapen nagusi eta bestean bai. Bueno, orduan, ez dakit, ez da berriro ere, ez da talde erraxa hau hiru aukeratzeko gemene Kelderman bezalakoak ikuste ditugu, lanera
jungo dienak, Marc Soler baita ere, laneako egongoenak, fin, Guerreiro bat, teorian ebaita laneako egongoena, ez da, porque hemen gertatu daiteke, ja da, txerrindulariak, ez, osea, oso puntu gutxi pilatzia, multzo honetan. Txerrindulari bat. Bilatu behar dena hori, ez? Landerra gazien ez dut zuen, ez? Ieslari hori, edo mendiaren bila joan diteken hori, edo, ez? Ba hori, gi horren pareko izan diteken norbait hemen, ez? Adibidez, Soler bat, ez? Lanera joango delako, adibidez, neko harri edo Kelderman bat, ez? Aparte, erortzeko duenen gaitasuna gatik, ez? Nik Kelderman ez nuke hartuko. Joni Izagirre ere, faztakit hor, Jon Martinekin elkarra natuta, baina izaitek, txipa aldatzen badu eta pare bat elean sartzen badu, izaitek aukera polita, ez, Joni Izagirre hartzea. Tio Pinote, ba, bueno, erakutsi du, ez, ba, gai dela etapen bila eta mendikoaren bila, gaina, ez, aurten azken urtea du, ez, oker espaldin naiz, Pinotek. Eta berez ere, pedalkopia berzkotu, bueno, ba hori ondo ez, aezki batekin, baina, bueno, ikusten duana, lider, ba, ez da, Buchmann jindile laguntza izango da, baina Teunse izan daiteke lider, utzekin batera, Uran izan daiteke lider, baina hor dago, ez, zalantza, ze nola osatu balantza, landa, ez da, Nik daukadan sensazioa da, ez dagoela puntua asko talde honetan. Da, bueno, baina eta ez bada norbait gai bi etapa irabazteko ez da multzun eta hori gerta daitekela. Ez zaitu ditzen, neko... Edo pinot bat, bentsa, izalde guztian zertan ez dela. Neko walking dead da taldea hori zen gondi. Dilanteuns, Iguran, Butzek ere dara. Luzenko. Butzek azkeneko aldien zula izalde izan zala, bandela iru urte, uste, uske, Rigoberto Urán ondo bilia dofinen, ondo edo, bastante ondo bilida, bueno, ondo, vale. Presio gutxi, eta gure nahi, eta ondo, bueno. Israelen ez du zer egin aurten, ezer. Eta, bueno, ikusita Derek Geek egintzuna giroan, baten bati begual beldua sartuko zaio esan dut. Jo, eske, Derek Geek zukan gasoina balin baka Dylan Teunsek, eske, hostia. Vale, baina, bueno, Dylan Teunsek gane arte zein du, ezer ez, orduan. Esan frumken dutela, Israelekoek. Eta hauek sartu dituztela. Zanet, bueno, ez? Zer dut izango duten. Zer dut duten ikustea ja kostatu zaiela kontzera kentzea. Ez que kostatu zaiela. Normala da, ez? Apeatzea, eta, bueno, ez zetara maten dugu tipua, adorno egin dezan. Baina, bueno, eta gero, ogelien pagepen, giro entzun horrek, horren, jo, Lutsenko, astana guztia bezala, Arrastaga. Nik uste, astanako egiten badin badute, turrasten denean, diskretu, egiten badin badia, alboko kaletik, eta desartzen badin badia, ez da inor konturatuko. Bosarren eta pasako du bate, jo, astanakoak ez daude, ez? Ui, ez daude. Baina, eramate dute, jani moskon. O sea, bueno. Ez da egiten. Nik ikuste dira, da joez Joni Izagirre, aukerekin ikusten dut puntu batzuk egiteko. Buchmann, dala zigizan nahi zetena gustatzen ez zer, baina, bueno, borak zingo du. Hilde, bai, baina, sí. Jarriko te jende guztiak zinderen alde lanean. Bai, bai, bai. Da, no, horre. Da, bueno, ez dut aukera. Ba, niko horre, Uran, ez que Uranek ez duran lan ekingo karapazen, alde hori deno dakigu, ez? Uran, bueno. Uranek bideo polita egin ditu, hori gara. Duda handia, ozka, nimo tontan da, ozka, Joni Izagirre, Dylan Teuns. Eta Woods. Eta Woods. Ez que, bueno. Zer dio? Bai. Pinote ez, pinote ez. Nik ze pinote hartu behar dela. Hartu behar dela. Beza eta zan, pixka Frantziako kulturaren barruan bizi naiz. Men, endaian bizi naiz zenez, eta Pinotek esan du, jongo gara turrea, godu laguntzera, eta berein arteko harremana nahiko tensoa da. Ez zaitu izan ibiliko denik, hola, bereziki aske, Pinot. Esan duena gatik, klaro. Goduik esan du, agitagarri zula nahi Pinote jutea turrea. Ba, Pinot, eske, Pinot izan dut, txerrindulari horietako bat, bigarren astean, belauneko minakat eta usten dut, turra.
Bueno, baina azkena izan da, eta presurik ez izan Bai, da, azkena desberdina da, izan nik da. uste, eta desberdina da, nik uste, ez da, ez da, igual zaio orduari galtzen badu ere etapa baten, ez da, ez da negarrez joan zen hartan bezala, ez zaukala ikaragarrezko presioa dana mundu Bai, guzti bere gain, egia eta da. mutila ez zela gai izan, ez, usteko, beraz, bueno. Hombre, egia esan, a ver, netzago pinotetak gauza, gauza bat, eta da, oso garbia eta eztabaida ezina, eta da, dala, irabazlea. Pino da, irabazlea. Eta ziklismoan hori gertatzen askotan, eta serreak eta horregatik handatoz. Ez que hona dian adia irabazleak, eta deramate irabazten Benjaminak Beti, hori zirenetik, da. orduan, eta Adam Yates, ez que dijo, ni laguntza ni, jo, ez que ez zuaz laguntza, ah, ez que El no te Valverde, Valverde bezala, pasa. bere gara, ez Alberde da. bezala, jo, Alberde ere, basaizuna Ba, mal, nikoa quebranta aitea basaizuala, pixka zehatzea ez, pues, ba, eta beti bere laguntzea, karrera, bueno, du? zehat, ah, errekorra indez, errekorra inalde, zera, marka gare, ah, bueno, zan, zan asmoa baina. Orduan, Pinot hartu daiteke. Oain, adiez, Wilco ez, zergatik ez irabazlea. Eske, barkatu, baina, eske ez irabazlea. Da pakete bat. Bueno, joten ahora no saldera. Bai, ze denbora gehiagia, Walking Dead taldea izanik, denbora gehiagia, kaso, sartu. Bueno, bi multzo ditugu, azkarrak eta beste azkarrak, eta baina, kaso, ez da izan daiteke, multzoak egoki egin diren lander. Baina, bueno, Bueno, edozein kasutan, es un azkarren lujo. multzoan, Jakobsen, Laporte, Pedersen, Philipsen eta Van Aert. Netzako talde honetan dago sobran aporte, hori bai. Hori bai esan behar dut. Zergatik? Edo da Eri, garbiena ez den hartu eta behar. beba daka, eh? Osa, beba daka, nire herri dudarako. Pues claro, baina bat zu taldean, bu banar, osa, ez da git. Osa, nik esan guztu gauza bat, oain esaten dut, hemen argi eta garbi, eta da dauzkatela Jakobsen eta Philipsen. Eta baina erte ez tezu hartuko? Ez. Nik ez dut hartuko. Zue bai? Noski, Ah, nik ez. hartu behar da, ez? Ez, ze kanero joaren kontrakoa ere, zera da, kronoskala da, beraz, Van Aertek ez daka zer eginik, orduan, esprintetan ez da sartuko, ze zi joa maio berdearen bila, gaina Philipsen eta Jakobsen nik, bene gaine ikusi dut, bat ere zede Philipsen. Eta Pedersen ez, eh? Gaina ikusten dut flojoago ez dut eta baino, ba, bueno, pues, a lo práctico, Jakobsen eta Philipsen. Eta Bete, Pedersen ez, eh? bueno, a ver. Ba, Pedersen, eh? Ez, igual bi egun barro aldatzeta iritzat hartzeta. Ez que Ba, Pedersen, jo, ire logika egin duan derre, eh? B bat, Pedersen, ostra. Iez zeula esan, ez? Iez zeu baita jende, ah, Pedersen, da, damba. Pedersen Puntu dago sorta, zona, puntu bale sorta. badago urrengo taldean. Egoitz. Pedersen zegoen iaz, azkaren multzoan Philipsenekin batera, eta gira Philipsen bortzen da bertamaz puntu egin zitra, baina bigarren puntu gehiagin egin zitra, iru da bertamaztekin Pedersen izan zen. Datu emate aldera, eh? Zer, urrengo multzoan genuen Sagan puntu gehiagin aberen da irurogei. Eta guazen ari epatzea orduan, urrengo multzoan nago zuten. Aramburuka, Bendiz, Kokoar, barkatu, Kalebeuan, Germain, nik uste Germain gomberko luke laurreko multzoan, eta Gronemegen egin zalantzak, Kristof, Sagan eta Trentin. Eta nioena, eh? Sagan iaz, bigarren multzo honetan zegoela, puntu gehi bildu zituela, berrunda iruro gehi. Eta honek ere, okrezpen ez, azkenengo turra ingo du, ezta? Bai. Eta Hartu honen hartu egin badauka behar da. balio sentimentala handia, ez? Saganek guztion gan, dutzen zait. Bai. Puntu ez, entzago. Jazago talde hau delikatua da, eta gainean nik esango nuke talde honetan baduela puntuak. Baina nik uste jendeak ondo aukeratu dula, eh? Ewan, Eguan. Groneuen, nahiko onda, er, nik dut daukar Ewan edo Cavendish, porque Cavendish eta peraziko, irabazen dut, irabazen godu, oza, garbi, Hori ba. hori adostuta dagoelako, eh? Irazi modu, kaden. Ez dira ziko etapa, kaden dixek. Ba, nik uste dut. Nik uste dut. Ia Hola. sorpresa izan zen. Justu astanako falta diren etapen aurreko etapa. Jazgo. Da, bueno, zait, claro, ez dago Jeren Tomas lan egiteko, bestiren bat eukiko dut. Zait, zait, jarriko gulanean. Ongo Baina, da, ez? Beste Britaniar ba, ongo da, ez laguntzeko. ez. Pena matit, egotea Aleix Aranguru talde honetan. Ze, klar, jendeak normala den bezala ez du hartu. Klar, eski gaina dakazu maz. Dari uste gaina Movistar bala talde bat oso disiplinatua, ez? Ez dut uste Movistareko jendeak joanik etapak irabaziko dituen esperantzarekin.
Eta Aramburu, ba, ez da ere. Baina, bueno, a ver, duzet, Aramburu egin izakela goza polita, eh? Baina, talde hortan, nik... Bueno, nire guztatzen den zabantzega binean, zabantzega, eh? Ba, ikusko zuizu. Sí, Girmai, Girmai bai. Binean da izena, ez? Bai. Bai. Hori zabantzai gabe, eta eguan da Gronebegen, oza, Gronebegen ez dago konfientzan zipitzik, benet taldea guztitu kanpoan, eta Gronebegen hemen dago, ez? Eta ez daiteke, ba, punturik gabe joan daiteke entzinuleetako bat, ba, berez ere, norbaiti ukailea sartu diolako, edo mila historikatik, ez da? Eta eguan, ba, ez dakit, hori zabantzasko. Jo, Kristo guztaz, porque ez, Kristo bat ere izango da guztiz uneko unean, ez, taldea berekin izango dena. Dakit, Trentin lanera, kaso, eta ez, Italiako txapelketan ez duena infin ikusi. Eta Sagan ere, zalantza asko, Saganekin, Egia Eslovenian etzela, oiz, Eslovenian izan da, ez, azken dengo, bai, txapelketan. Bigarren intzun. Baina eru intzan, ez, horloko zuri, ma baita. Bueno, baina, eru izan bigarren da gero, eh? Bai. Era bazitzen, eta... batek. Horren ez dakit, Sagan baita, horretik, ez dakit, irua hemen daudena, ez dakit. Nik uste logikoena da la agenda egin duela. Eguan Germai Gronebegen. Logikoena hori. Osa, hori txe bertan, esprinten honen dago idea. Gero, horri bueltak eman dakizkioke, ados nago zurekin egoiz, baina, nik uste agenda egin duena da la logikoena. Eguan, eguanek azkeneko urteetan, ja, oza, pixat, oza, desesperantea dela bere goera, bo, oza, oza, tenka belurretik arrastakat, jo, ez da, git. Eta, ni, de hecho, ni eguan ez da, ez da, hartuko horregatik, ez zintzapeate azfiatu. Baina, joder, perez izatez, nik uste torrez punter honena, horra guen tiporik azkarna da, eguan. Ez que, ja. Pero esta haciendo nada, pues hori, pues sprinta beretza goiala odisea bat, ez? Baina. Ba, eso, mira, aurten garaipen bakarra. Bai. No, bigarapen, Australian horrestekin dugu ez da, Meusen aurretik, baina Meus Growes eta bigarrengoa izan, izan dau. Ba, maiatzean, Bemersheim Frances Classicua, hasta que esta categoría goda, Belgikan, ba, Berlierren aurretik, ez? Kategoria preferente. Baina, eta besta, ba, bigarren, dazazpigarren, eta irugarren, eta, bueno, puntua bai, baina... Hombre, ados. Hor kontua da, Kalebe guanek irazit, eske, Kalebe guanek irazit ezak esprit bat, Philipsen egin eta Jakobsen egin, irabazi ezak, Bez, abia uragatik. Bueno, eta korronenek, groenek, benek, bai, berez. Baina... Hor ja Saganek eta Kristofek eta ja... Ostia, asko jota gainezak ere, zigarren. Hori da problema. Hor, Saganen alde esango nuke gai dela... Ez, iesalditan sartu, talako... Txorakeria... Gero muñak pasatzitu beste baino beto. Hori da, okay. Baina ezakik gero bat duena la etapako la tramparegin ezakit. Ez emez efiagatu. Espezialistak... Bejerk, Kabaña, Kun eta Van der Poel. Hemen ikatu zaizu emendi polita, eh? DCBA. Zenaforik. Ez Van der Poel egin zuen akin, iaz izan zen, ez? Ez iaz ez zen, ez? Ontzan? Mila eta oita batean markau. Azki pena garri izan zen. Ba, ez, iaz punta, baina etxeago bidartu zula segituan, bertan mazazpi puntu soilik batuta. Ez que gero normala da, porque hau entzako lasterketa hau... Ez que zeta joa, ni bat joan derpola hartu dut, egia jen, baina ez que zeta joa. Espinita sartuko da, betzin da sartu. Zein behar du? Mendiko etapetan eskapatu? Ez que, ez dago oso nada, kiston... Ke bidean. Espektakuloa da, nahi ez zuna. Baina turra da, karrera bat, beha dukan klase haukita ere, ez dizkizunak bola aukera asko eskentzen, eta gau. Eta gaina, ez Philipsen taldean, zanet, espaldi mazan Philipsen izango aukera eukeluke sartzeko nun baita, baina azke Philipsen izan da. Eta gero... Hemen puntu gutxi, lehen epatzeko nun bezala, justez, guztunetan eraso puntu gutxi da dola.
Iriste maia Cabaña eta Kun hori el dojus kontrako etapara. Baina ez da, ez da ere, eh? Baina eskola izan da, keba, keba. Ez da, ez da. Kun, segurezki lanera, ez? Godiren zako, ez dut uste, iesaldi ez azte bukera izango. Van der Poel egin berkulek iesalditan sartu da kaso. Ba, ez? Alpezine, ba, duelako, esan duen bezala, ez? Philipsen duela azkarra, espinten ez da sartuko. Eta iesaldi baten, edo lako histori baten, zehatu berko luke. Eta hor ikusten beste bat, izan ditekena, Cabaña, ez? Ba, baita ere, ba, bueno, ba, kurritaz, soldalek ez duela talderikan, o talde bururikan lehiatzeko turra, ba, bueno, ba, Sala Filip dago hor, baina, bueno, zaitu, izaldean sartu, eta ez, edo golpeitxo majo, eta, bueno, idazit, eta parezka, Cabañak. Netzako, talde honen problema da, ez dagoela besterik, ez dagoela, alegia, ez dagoela asko asmatu talde honekin, porque azkenean, Mateo Van der Poel ez dakigu zertatik joan, baina besta gutxiago, orduan, bueno, besta gutxiago, besta baki guztetatik joazen, baina joaz lanera, orduan, problema da, ez dago la... Baina izan ezik, ez dago dilema handirik. Osa, Mateo Van der Poel hartza da logikoena, porque no hartuko ez du. Berg, eske, zigu berg, eke turu hontan. Di puntu. Baina Cabaña izan behitzak, ez nik zelantzak Cabaña eta Van der Poel artean izan behitzak. Zalantz ez izateko tan. Ez ikan, Jakobsen dago, eta Cabaña da Jakobsen lanzadorea eta horta dihoa. Bai, baina izan etena Cabaña izan itekela izaldien batez hartu, edo hor lako zerret egiten. Cabaña? Ez dut, ez dut, ala Filip ez egizago, eta ez dut, ez dut. Bai, ez dut, jo, bueno, ez dut. Gurengoa, gazten multzu da, mene bi, eta jendean nahiko garbi. Jorgensen, Pidcock, Ezkel Mose, Van Gils, Aburrit. Oa, nik hemen gustatuko nuke, eh? Ontxe. Gustua, Pitko baino lehenu. Nik hemen dauzkat, esan nigu izuet. Ez que lemos eta esan, eh? Ez que lemos eta guan. Right. Hori ba, oso beba, ez que hori esan dena. Nik uste right, mehez zibla hartzia. Eta gauzat esango izuet, eh? Tu, netzako turpolita egingo du Maxim Van Gilsek. Eta turpolita egingo du sakapen orokorrean. Itzaiteke. Ba hartu orduan, ez? Nik hartu nun dauzinen, edo Suiza horietako bitako batean, da oso ondo zebilen, da erretiratu dintzen. Bai, bai. Ni oso nanei, zende erretiratu. Baina, no oso ondo zebilen. Vale. Osa, baina izte gartu eta izte erretiratu esan nahi, ezta? A ber, eske, holako puta iten dezuna txindari bate, bagare ez ez hartzen. No, no, right. Neta right, eta oso kuriosa da, porque urrengo taldean segituan daukazu Bauhaus eta dago A batekin. Zergatik delako, ba nahi tere, ba, zea, ez, Mareñeko esplinterra. Ikuste jende ez dela peatu dut pola right, eta hori bain bago a Josek ez du laukera nirek eukiko. Bueno, sin más. Bueno, beste amultza daz. Jorgensen? Ni Jorgensen, Nik, iruditzen zaitegon gala, Ba, bere liderra babesteko, ez? Eta gutxi egiten bai liderrak? Hombre, bai, hodan bai. Bai, mono, zagit. Gazkeko karretan da ez da oso finibili, eh? No. Baina, ezke bosta hauetan, Jorgensen baino hori bi badaude, ez? Aukeratzeko... Bai. Ematen duna puntu gehiago emango dituztela. Gero Pitcock da egusten ez, Pitcock... Ezo da izango Pitcock podio maiteko inozeko txizendu daria. Lehen haipatu esuten teoria, ez? Claro, ez que bate matekin behar du. Osa, bate matekin... Nahi zuen bezala baina, emaitza emaitza izango baina, bate matekin behar du la, bateoko burutan podio maiteko sartzeko, inozen, niko egarri dira, ez da egiten da zein. Bate matekin seguro, behar du la potentzio egiten, o gaitasun egiten. Gero erringo da, o ez da izan pasako da, o... Auskalo, ez? Baina, jo, batematik hanbertu da hor. Ez da sinisten, oza, ez da git? Nei beldur handia matetiko ez hartzak, behin ez da hartuko. Eta, bueno, ondala, hau joko baden. Igual, ez kelo mozea da hartu erestan, eh? Ja, nahi asko guztien, ez kelo mozea bida. Eta pitkok, ba, bueno, bai baina ez. Eta, irak zen eta pat oso ondo baina. Ba. Nik uste beha baduka da buruan, eh? Osa, kapen horoko horra edo... Degoa lindio sekere, baina nik ez dut guzti. Mutilago, horretarako.
Eta agian sorpresa emango du, eh? Eta ojalá, porque mira, simpatia dio, baina nik ez dut ikusten. Eta gauza bada datuak eta, ba, eta potentziometroa eta baina beste gauza da realitatea. Eta. Bueno, eta realitatea da denbora aurrera doala, eta ez dela gai podcasta bukatzeko. Eta esan behar dugu ja, beste amultuan gaudela, beste amultuan zei hartu behar dela, landera bai. Ipatu bau jaz, hau atekin dagoela, ni beste parada bai. Ipatu ditu akin daudela, direz Magnus Kort, Education Firsteko txilularia, Tobias Johansen, Johansen markatu, uno isiako txilindularia, bas, ustez talde buru, eta bueno, ikusi dugu batxukuta olela, mojoriz dugu hemen, Landa eta Pello Giroan taldekidea Ruizten, taldekidea eta Bau Josen taldekidea ere abat ez momentu honetan. Zagit, zer diosu? Bueno, hemen betiko baitere ez gertatzen dela, ba, agian... Degen golpe hemen dago, eh? Arriskatu ez du nahi, ba, behiratu ezakela adibidez taldekako zailkapen hori, ia zineo segira. O baina, amiska, Iban, ez da gifika bat baina, ez da, hemen jende hona ziok, eh? Ezen bat zua ipatzea arren, da seguro ja lande hori horretak zorrozin da, baina, vale, benot da lanera jongo ados, vale, baina, ditugu, Champosen, hemen dago, Chávez, hemen dago, Simon Clark, ez da hilela, ez da arrastak ere, baina hemen dago, Kosnefrua, Kras, Dein Golf aipatu duana, Ek Horne, hemen dago, puntuatzu bitzeko gaitzen ditekeen txilundari bat, azkarra hemen bitzen dago, Scharner, bueno, eta lanerako, bale, Kinten Kermaz, hemen baita, Joulie, Joule, izan diteke gi berria, eh? Lander, apunta. Zein? Joule. Hugo Joule. Hugo Joule. Iazira zizuen etapa bat? Horati ba. Hemen daola, Konrad. Izan diteke la hor, auskalo zer, etapa txoa. Kiatkuz, kemen da egu. Konrad gira non zan? Beste txilundari bat hartu behar dena bai ala bai, la fai. Ez du egala zer rengo, baina hor da. Alafai, sigista polita da, eh? Alafai sigista oso polita. Horrati dut. Eztakit. Dane gero asko gustatzen zait, por cierto, ez ez zu aipatu Meus. A ver, Borako esprintara zin izango da? Meus. No se izango da, ez? Bene, batekin ikusten dut, pues, meus hartu daiteke ez. Beste, ziklista poli bat, single, kofizekoa, oso polita. Van Barle hemen dago, ez da gire lan egin berko gugak aso, baina, nik gotatzatik. Tejada batek dio, zera dela ez, joita dela, ez da gire miztein edan, baka estandako ez da gire zein guten. No, ba daude, ni uste, polit. Zimermanek horren agutxin lastiketa tira zizun, ugontiko listak, eta gero netzako ere, ona da, toste intraen hori, unokoa. Bai, baita. Eta gero, Corbin Strong. Baina, turra da baita, Lander, usteak eta gara. Zer? Ez turra dala, turta ez gala itziten, tercera regional. Ba, ben eskapada, eta ez, azkenean. Ba, bueno, a ver. Bueno. Gabe, zaitekla. Eta gero, Israeleko azkarra, izango gala Corbin Strong, hori ez? Ba, gara kaso ahi. Hori da, Israeleko azkarra, bueno, esprintan sartu, ez da egiten beste esan egiten sartu, esprintan sartu, baina, bueno, hor pixkat espinen inguruan ibilitekela, bueno, ibilitekela. Ba, jende polita, o. Ni mori itxez eta hartuko, ez da erotuta. Ez ez da hartu. Eta gero, Pie José Latour, klasiko bat. Baina, bueno, etaparen batean egileko alor horren, seguro. Eta ya está. Quinten Hermans. Hermans beste bat. Lampart, baita, men. Zodarek ez da galaula talde buru garbilikan. Nere semeak hartu zuen. Juan Pérez hemen da, ba. Eta beste azkar bat, esprintetan sartuko nahi zure eskizan bat, Valentin Fegon hori dara zagoa, Saganen taldekoa. Sagan eukita, ez da epa, eh? Ba, ez zetirizen ibiliko denik inorre Sagan lanzatzen da ez arre. Hore sartuko ja biak esprintean eta hartzen egiten du nobeto.
Eso. Ba, eta bueno, ba, ingo ditu postuak honek igual, eh? Ba, hasi maz. Ez dagoela postu, ez dagoela puntu asko, bueno, ez baren baitu irabazten kortek berri bi etapa, ez? Baina... Baita, bere bigotiak egin. Bai. Hoxe. Iban, ez dut, zi, ez dara esaten. Ez, ari ez, ari ez, sekus bat ikusi dut. Barril hemen da baita, bitu. Bai. Eta beti hori ez da baipatu. Bai. Ez ez fetasko dago. Bai. Eta ez dago aspatu, ez dago aipatu Jani Moskon. Baina... Hau nuna ez dago aipatu, amarra desan deketa podcastian. Baina, Lander, hemen puntuak badaude. Hemen... Ba, asko ez, asko ez. Hemen etapa irabaz leren bat edo lehi ah, marginal gains da hemen. Ez, justu berdeuen puntu horiek aldamenekua gainditzeko mentzedak. Ba, eta gero ba... Inaxe gainditzeko. Adibidez. Eta gero puntu asko ingo ditu adibidez. Ba, nik uste Johannesek ingo ditu la puntua fijo, baina klar, mundu guztiak egitzea. Klar, eski, olako aia tropelan ez dira, olako sopesa gertatzen, olako... Azkeneko taldean egotea hor... Hombre, nik ikuste zingele hori nahi asko guztaren zaiteak izan egon aldea... Zingi, bai, jo, nahi zingele uste abain nik agarri. Eta, yes. Bueno, de hecho hor, aurreko taldean saltzekotan egon ginean. Bai. Eta, bueno... Zingele hartu erala. Eta ez dugu, oza, hemen dago azkeneko taldean, eta jo, ez dago lako A garbi batekin, dago berekin, horban, bueno, hartu guet, bai, alabai. Zingle eta hori berez esprintera da, berez oso tipo azkarra, a ver. Bai, klasiko mano, esprinter, ez, islari. Bai, igual ez da sartzen esprinteta, baina... Bueno, igual bai. Sartu izan da. Ofizetik, zin sartu gaba. Ez. Izateko tan bea, baina, bueno, hemen etxe garren. Ba hori. Ba, hola, xe. Hoxe, gasuntu. Ez da izan demora guazen, baina esan bori ez, gogora zi, larun batean abiatuko dela Bilbotik eguardiko amabite erdia guelta horretan tropela, ordurako kinela prezizan bat ditugula, laboralkutxaren bastuak zelkapinari hor dugula, eskerak berri hori laboralkutxari babes horren gatikan, eta gutxi gehiago, ez dakit, esan akaso ETV nere izango dula tartetxoren bat tropela zitze egiteko, eta jakinaraziko dizuegula, animatu nola esa ez zuzera jarretzeko eta batez ere Telegram taldean parte hartzeko, diogun moduan, azte buruko ez, landerri esan duen bezala, ba, ertzain eta eragozpen horien inguruko informazio egokiena jasotzeko, ba, hor Telegram taldean izango litzateke, esango nuke, eta animatzea duzu bertan parte hartzea, ze esan dakoa, informazio oso ona elkarbanatzen ari gara, eta seguru lagungarri, ze zula beraz, ba, hor izango zu aukera hori, eta espero dugu podcasta gutxienez ez da ilagungar izango den, baina gutxienez ba, gozatu izana gure esanak entzuten. Ezker mila bikote, Iban Lander, eta urrangoan, aber, berri hori elkartzen garen, bada gare, eta. Zuei. Zuei. Bueno, zorte hon denei, ez aztu ojoko dela, ez pikatu. Eta ondo pasa, venga, adio. Mi favorito, Mikel Landa, el nuestro. Yo creo que este año él les va a dar caña a esos, a los dos.